Usteet oso garrantzitsua dela aurrei erakustea beste errealitate batzuk badaudela Euskal Herritik kanpo. Eta errealitate horiei laguntzeko aukera badin badago, preste egotea oso garrantzitsua dela. Eta oso zoriontsu direla hemen aukera bat ematea ja kristona dela. Eta hoixe, zoriontsu egiteko aukera badin badukagu, gure aletxoa jartzen badugu, super. Bai, nik uste Euskaldunok bagerala mundura begiratzen dugun pertsonak, ez? Baina ez dago, hori ez, ume bat ekartzea baina gauza hoberik kontziente izateko, ze gertatzen den beste toki batean. Nik kanpainatutatik itzultzen naizenean, lehenengo egunak oso gogorrak egiten zaizkit, ez? Egun soil normal batean, ez? Jeiki eta dutxara noa dutxa daukadalako, eta ura, ez? Kotxea hartzen dut, kotxea daukadalako, eta lanera joaten ez, lana daukatelako. Hori dana, gure bizitza da, privilegio bat, goiti beraienarekin alderatuz, ez? Orduan, horretaz kontzientzia jabetzeko, ez? Ez dago modu oberik nire ustez, gure seme alabentzako, guretzako, eta gero lehen aipatu duen guztia, ez? Uste dut, Sahararren izaera eta gurea oso osagarriak direla, baina oso nortasun ezberdina daukagu. Beraien erritmoa eta gurea oso ezberdinak dira. Beraien tradizioa eta gurea oso ezberdinak dira, oso. Dena, beraiek musika eta poesia asko erabili dute, desertuko jendea delako, ez? Eta dena ahoz transmititu da, eta horretarako guztirako, nik uste esperientzia ezin hobea dela harrera familia izatea.